Kaixo, azalduko dizuet Google Drive nola antolatu eta nola erabili. Behintzat gure gauzak nun dauzkagun jakin dezagun. Bueno, lehenengo gauza Google Drive Googleeko aplikazio bada, biltegi bat. Orduan lehenengo gauza egin beharko genuke Googleen sartu eta saioa hasi. Saioa gure datuak sartzen ditugunean, Drivera joango gineke. Hemen, puntuetxo hauetan, Googleeko kontuetan beti egoten da Gmail eta Drive. Orduan, zer daukagu hemen? Hau utzi daukagu, baina importante da jakitea zer den kontzeptua esplikatuko dugu lehenengo. Zer da Google Drive? Alde batetik da biltegi digital bat. Guk edozein fitxategi edo eduki digital gorde dezakegu. Dokumentu, bai irudiak, musika, bideoak, dokumentuak eta edozein gauza. 100 GB dauzkagu ikastetxeko Google Drive izateagatik eta dokumentuak ere sortu ditzakegu. Testu dokumentuak, aurkezpenak, kalkulu horriak eta bar. Eta hemen biltegi honetan dauzkagun eduki guztiak edozein fitxategi partekatu dezakegu. Baina askotan hitz egiten dugu odeiaz. Odeian dago, odeian dago Google Drive. Baina zer da odei hori? Ez da zeruan dauzkagun odei horiek. Eduki digital guzti horiek daude ordenadore batzutan. Odeia deitzen dena azken batean da ordenadore zerbitzari handi batzutan eukitzen ditugula gure edukiak. Eta kasu honetan Googleen ordenadorea dira, ze gure erabiltzailea da Googleena. Ikastetxeko erabiltzailea daukaguna, koldomichelena.net, Googleeko erabiltzailea da Gmail eta Drive eta aplikazio horiekin. Azken batean, Googleen ordenadore handi horietako batean, gure ikastetxeak dauka leku bat, Koldo Michelenak, kasu honetan. Erabiltzaile bakoitzak dauka bere lekutxoa ordenadore horretan ere. Ikasle bakoitzak, irakasle bakoitzak eta familia bakoitzak dauka lekutxo bat gordetzeko bere eduki digitalak. Bere drive eukitzeko. Lehen esan dugun bezala, biltegi digital bada, eukitzeko gure fitxategiak, dokumentuak ere sortu daitezke eta partekatu ere. Baina hoberena da, edozein lekutatik iritsi gaitezkela Google Drive era. Ez dago ezer gordeta ordenadorean, baizik eta odeian dago. Nonbait, ordenadore hori dago eta horra iritsi gaitezke etxetik, eskolatik, edo sakeleko telefonotik ere. Ze behar dugu? Interneteko konexioa. Eta interneteko konexio horrekin egongo ginateke Drivera konektatuta. Hemen daukagu, gure Drive, utzi daukagu, eta ikusiko dugu zer dituen. Hemen ikusten baduzue, lehentasunezkoak guk zerbait nabarmendu behar badugu, baina garrantzitsuena dira 3 hauek. Nire unitatea, unitate partekatua eta nirekin partekatuak. Nire unitatea da ordenadorean eukiko banu bezala nire dokumentuak. Nire gauzak eukitzeko lekua. Kasu honetan ez daukagu ezer. Hemen dauzkagu unitate partekatuak. Zer dira hauek? Taldean lana egiteko. Adibidez, kutxa magikoa proiektuan parte hartzeko, edo teknologiako edukiak ikusteko, hemen daude hainbat karpeta eta eduki. Taldean nahi badugu, parte hartu, proiektu batean edo lan batean. Eta zer dira nirekin partekatutakoak? Jendeak, beste erabiltzaile batek, bere dokumentu bat edo karpeta bat, nahi du nik ere ikustea edo nik ere erabiltzea. Eta hemen dauzkat orduan. Hau komeni izaten da eramatea nire unitatera. Ze hemen ez dago sailkatzeko modurik, orduan
arrastratuko dugu nire unitatera. Bueno, orduan ikusi ditugu 3 unitateak. Goazen nire unitatea antolatzea. Egin beharko nuke antolatu karpetatan. Karpetak ikasgai bakoitzerako karpeta sortu beharko dut. Beraz, emango diot berria eta karpeta berria. Adibidez, euskara. Beste bat, teknologia. Eta horrela, karpeta guztiekin. Baina komeni zait beste bat eukitzea nire gauzetarako, ikasgaikoak ez direnak. Nik deituko diot nire gauzak. Eta hor, musika sartu dezaket, bideoak, nahi duana. Zer egingo dut? Hau, nire gauzetan sartuko dut. Arrastratu daiteke, baina baita ere ikusten duzue ikurtxo hau, nora eraman nahi dut, nire gauzetara, mugitu. Eta mugitu dut. Eta honekin, berdina egingo nuke, nire gauzei jarriko diot beste izen bat. Horrela, lehenengo aterako zait. Eskubikoari ematen diot, eta aldatu izena. Jarriko diot 0, eta horrela aterako zait beti lehena. Eta horrela joango nitzake ikasgai guztietako karpetak sortzen. Baina hobeto ikusteko ondo dago kolore diferente bat ematea. Aldatu kolorea, emango diot berdexka, teknologiari aldatu kolorea, emango diot urdina. Ikusten duzuen bezala antolatuta daukagu gure Google Drive. Honi eman ezkero, ikurtxo honi, ikusten ditugu karpetak honela. Eta honi berriro eman da, aldatzen zaigu ikuspuntua. Geroago ikusiko dugu, nola partekatu eta nola sortu dokumentuak. Berri eman ezkero, ikusten duzue hemen, kargatu fitxategi ematen badiot, igo dezakedala fitxategi bat. Ikusten duzue hemen, igotzen ari dela. Igo da. Hau sartuko dut, nire gauzetan. Karpeta bat ere, kargatu karpeta bat. Igo nezake karpeta. Urren arte,